Beste egunean, klasetik atera eta gero, pentsatzen geratu nintzen. Ze itxura du euskaldun batek, hau da, ze pinta du, nolakoa da? Eta jendeari begira nengoela saiatu nintzen asmatzen, nork hitz egingo ote zuen euskaraz eta norkez. Eta ez pentsa, imaginatzen nuena baino zailagoa da, arretaz begira dezagun. Oraintxe mobila erabiltzen ari den tipoak ez daki inguruko lagunak euskaldunak dituela. Eta azpeitiko lagun bat deituko du guztiz zoratzen duen hizkuntza hau erabiltzeko. Mobil taktil berria ez du guztiz kontrolatzen, eta azpeitiko lagunaren zenbakia bilatzen ari dela, behatza gora, behatza bera, karrerako lagunak beraien artean euskaraz egiten entzun ditu. Eta hala, ze pozik jarri den! Eta horrela gertatzen da askotan, pertsona bat hizkuntza batean ezagutu eta ohitzen gara. Momentu batean aterako diren bi hauek Eskandinavian ezagutu ziren, eta geroztik eskandinavos hitz egiten dute beraien artean. Horrela dira ohiturak aizu, eta hori da gakoa, ohiturak. Zenbat kostatzen zaigun hauek aldatzea, baino ez da zaila izango ohitura berriak hartzea, ezta? Hizkuntza bizirik dagoen zeozer da. Hiztunek ematen diogu arnasa hitz egiterakoan. Aire berria sartzen da erabiltzerakoan. Piropo original bat botako diot pasatzen den lehenengoari. Gorridun hori, baietz gorputza izan ikaragarri. Buah, txabal, piropoak botatzearena ez da niretzako. Euskarari falta zaiona gaztetasuna da. Hitz, esamolde, hiztegi edo piropo berriak behar ditugu. Insultoak erdaraz indar gehiago dutela ematen dute, joder. Eta hasierako ideiari bueltatuz, ze pinta dugu euskaldunok? Bagia zan, ez dugu pinta berezirik. Nirea, zurea, bineska hauena. Eta orduan, nola identifikatu dezakegu euskaldun bat? Ba oso erraz, zuzenean euskaraz hitz egiten.